Herri ekimenetikan bai, eragile ezberdinak, konparsa, karroza, elkarte edo modu individualean sortzen diren ekimen guztiak babestea eta koordinatzea dalako gure papera. Azken finean Tolosako inauteria ezer baldin bada da herriaren inauteria. Eta azpimarratu dagoen parte hartze izugarria, lehengo urtean 300 konparsa eta karroza baino gehiago eman zuten izena konkursuan parte hartzeko, horrek ez du esan nahi gainera denak hor daudenik, askok bere kabuz ateratzen direlako izen emanik gabe. Baina, 300 hartu ezagun zenbaki edo kopuru gisa, eta esan horrek erakusten dula zenbaterainoko inplikazioa dagoen herritarren partetikan. Aurrekontuaren aldetikan, lehengo urtekoa gainditu dugu, naiz eta krisi garaian egon, 245.000 euro inguru izango da. Eta aipatu aurrekontu horrek, edo aurrekontu hori xehetzen hasten baldin bagera ikusiko dugula, diru horren, esango nuke, bote pronto baten 180 gutxi gora bera diru laguntzetan joaten dela. Bai konpartsak eta karrozak laguntzeko, nola elkarte ezberdinek antolatzen dituzten ekimenak eta laguntzeko, edo ostegunetikan asteartera jardungo diren txarangen kostoak murrizteko eta elkartei karga hori kentzeko. Edozein kasutan berrikuntzak ere aurki daitezke urte hontako programan, eta aipatzekotan, aipatuko nuke prezio herrikoiak bideratu behar zirela, eta ez da lehendabiziko aldia izan festa batzordetikan eskaini zaiena afadeko kidei lurra doain ikustea eta horren trukean prezioak jaistearena. Orain artean ez da posible izan, eta aurten lehendabizikoz eta gure pozarako posible izan da, ikusi dizuten bezala aurten ere goiko palkoak, zezen plazako goiko palkoak sorteo bidez banatuko dira. Azken finean pentsatzen dugu Tolosar guztiak izan behar dutela, nahi izan ezkeo parte palko horiek hartzeko aukera berdintasuna. Inskripzio tartea zabalik dago eta hemendik gutxira zozketa egingo da. Tolosanko elkarteak, komertzianteen elkarteak nolabait ere euren emaria egin nahi dute, eta orain artean euren eskaratzak estaltzeko erabiltzen zituzten egurrak eta nolabait dekorazio, jaigiroan murgiltzeko dekorazio batekin atontzeko konpromiso hartu dute. Berrikuntza horien artean, bai aipatuko nukela esfortzu berezia egin dela kontzertuen programazioan. Eta kontzertuen programazioa, ziurrenik ja jakinen gainean egungo zate, baina nik uste apostu potente bat izan dela, oso potentea bereziki lanbatari begira, zaldun eta bezperari begira, mundialki ezaguna den Bob Marleyren banda mitikoa The Wailers Tolosara etorriko dalako, eta hortaz gain astelenean Gatiburen kontzertua ere izango dugu nolabait. Ez nik eta ez Jokinek ezin dizu esplikatu zer den Tolosako inauteria. Tolosako inauteria bizi egin behar delako, eta nik uste bizi izan du neozeinek urrungo urteko agendan txoko berezia gordetzen diola berriz ere errepikatzeko. Hortaz, Tolosako inauteriaren aurkezpen nobena izango litzateke Tolosan inauteriak diren egun horietan bertaratzea eta ezagutzea, eta hortaz hemen ezer gutxi gehitzeko izan dezakegu.